Kaixo, Joseba, aspaldiko miren naiz eta gaur etorri zara Bilbora Lord Cupcake berria ezagutzera. Betidanik izan dut gustoko gozo gintza, eta orduan 2013an ireki genuen gure lehen denda Indautxu kalean. Nire hobia izan zena, nire bizimodua bihurtu zen. Azken urtean nobedade asko gertatu dira, adibidez gure lokalaren aldaketa, orain duela 3 hilabete mugitu gara Perez Galdosera, lokal handiagoa behar genuen tailerrak emateko, eta obradorea ere produktuak, eguneroko produktuak egiteko. Nobedade horien artean daukagu sare sozialetatik ikusten dugun hainbat aldiz, New York Rollak, Donuts beteak, cupcakeak eta tarta pertsonalizatuak ere. Arrakasta gehien daukaten produktuak dira pistatxoarekin egindako edozer, adibidez. Badaukagu bezero finkoak etortzen direla gure pistatxo dun New York Rolla jateko erostera. Gero bebai beti gaude produktu berriak, zapore desberdinak ateratzen eta bezero horiek ere etortzen dira nobedade horiek bilatzera. Normalean egunero ditugu vitrinan saltzeko produktuak eta gero egiten ditugu enkarguz tarta pertsonalizatuak. Gure produktu ez gain, tailerrak antolatzen ditugu, adibidez, aste artero etortzen da talde bat, eta gero bebai, aste guretan daukagu tailer espezializatuak. Adibidez, egiten dugu Euskal Herriko gozogintza ikasteko, gero Amerikar gozogintza ere, kukiak egiteko, cupcakeak, gero bebai tartak, bonboiak. Orain heldu da tarta berezi bat prestatzeko momentua. Gaur prestatuko dugu meme tarta pertsonalizatua Joseba Arguiñanori omenez. Hori da nire sorpresa. Ikusten dozunez, tartaren oinarria bizkotxoa izango da. Bizkotxoaren zaporea aukera aldezake bezeroa, egin aldugu txokolatezko bizkotxoa, limoiko bizkotxoa, zenarioa, red velvet. Zatituko dugu 3 zatitan eta gero barrutik jarriko dugu trufa bat. Tarta pertsonalizatu bat egiteko denbora doa tartaren zailtasunaren arabera. Fondanekin egiten ditugu figurak, pertsona baten figurak, eta horiek hasten gara astearen hasieratik egiten. Tarta normal bat egiteko adibidez argazki batekin, egoten gara bi ordu bakarrik egiten. Orain, estaliko dugu gurin kremarekin. Normalean ekitaldi askotarako egiten ditugu gure produktuak, ezkontzarako, jaunartzerako, enpresa ekitaldirako, bebai, urtebetetxeak. Azken aldi hontan oso modan jarri dira adibidez aurraren sexuaren jakinaraztea. Gurasoak etortzen dira gutun batekin, ikusi barik, eta gero guk tarta egiten dugu adibidez bizkotxoa urdina edo arrosa. Gero etxean eramaterakoan zatitzen dute tarta eta holan ezagutzen dute aurraren sexua. Enkargu berezi asko eduki dugu gure ibilbidean eta ez nuke bat bakarrik aukeratuko. Adibidez, pasaren astean egin genuen mutil gaizo batentzako tarta, bere irudiarekin, piritz eta porrotzekin figurak ere, eta gero bere amak idatzi zidan eskerrak emateko, eta hori izan da momentu berezia guretzako. Goian jarriko dugu Josebaren memea, eta bere esaldi famatuena. Fondanekin eginda. Mahai gozoak ere oso modan jarri dira, adibidez ezkontzarako edo jende asko biltzen den ekitaldirako, eta bufet gozo bat izango litzateke. Bueno, Joseba, hemen daukazu zure meme tarta pertsonalizatua, espero du zure gustoko izatea, badakizu non gauden hemen Bilbon Lord Cupcakean. Ikusi arte! Ikusi arte!